Alzheimer gaixotasuna dementzia mota arruntena da, gaixotasun neurodegeneratiboa eta mailaz mailako narridura kognitiboa dauka ezaugarri. Gaixotasuna garunean hasten da gu normalean ditugun proteina batzuk pilatzen hasten dira, zelularen konportamendua aldatzen dute eta zelulen artean dagoen komunikazioa baita ere aldatzen dute eta horren ondorioz zelulak hiltzen dira. Osasunerako, gaixotasuna hasten denean fase arina deitzen dena, memoria falta ikusten da bakarri batzutan, gero fase moderatuan memoria falta eta orientazio falta larriak ikusten dira eta azkenengo fasean ezintasun osoa erakusten du gaixoa. Alzheimerrari buruz egin diren aurkikuntzak biomarkadorren arloan daude. Narridura kognitiboa agertzen denean garuna min handia dauka eta biomarkadoreak laguntzen gaituzte gaixotasuna predikzioa egiteko, jakitea ia gaixotasuna izatea izango duzun ala ez. Zoritxarrez gaur egun ez dago tratamendurik Alzheimerrarentzat, baina badaude oztopatzeko modurik edo faktore babesleak guk esaten duguna, elikadura ona izatea, kolesterol baxua izatea, kognitibo eta fisikoki aktibo egotea, sozializatzea, faktore babesleak izan dira. Hori ez du esanak gaixotasuna ez duzula edukiko, edo bai, baina lagundu dezake gaixotasuna moteltzeko. Erronkak dira alde batetik gero eta biomarkadore gehiago aurkitzea, eta beste aldetik zer esan nahi duen biomarkadore horien gora edo bera joatea, eta horretarako ikerkuntza basikoa oso garrantzitsua da. Hori lagunduko gaitu tratamendu espezifikoak aurkitzeko.